Astea maldagora? Ba, ez arete bakarrak, galdetu bestela Alex Txikoni. Al Samit. Alex? Yeah, Samit. Alex Samit? Yeah. Yeah. Oh. Mira! ¡Cumbre! Estaba mirando una cosa. Botera hecha. Venga, Alex, chapeldún. Venga. Handia bai egin duena, eta xehetasuna karakatzen hasita izue sare sozialetan, asko publikatu duen kirolaria da, alpinistak goi mailako mendizalea eta bere testigantza entzun da, beldurraren ematen du kontuak, oxigeno artifiziali gabe. Badakizue, 130 jaisten dela, bertan arnasteko gaitasuna, eta halako hotza dagoela oxigenoa, egiten zaituela barne alde horretatik gogorra, eta azken hitz horietan aipatzen duena. Zalantzak zituela, ea, bueltarako bidea egiteko neko indar izango ote zuken. Egin du, handia egin du gainera, eta Alex Txikon, hemen, kolpez kolpen izan dugu hainbatetan, tarterik badugun berarekin egoteko, eta egindako erronka handi honi buruz xehetasunak eta teloiaren atzeko kontuak galdetzeko. Baztan aldera guaz, geroago Txotx Garaiari erreparatuko dugu, baina azteko eta bain baztan aldera eta handik zubero aldera, bain uski inauteri giro honetan denetik dugulako gure Euskal Herrian hitz honetan. Maite zaitut, ane. Maite zaitut, mire. Geldi mundu guztia, hau lapurreta bada. Dena bildu duzu, mire. Dena bildu dut, ane. Korri, polizia, alde egin behar dugu. Miren, zer egiten ari zara. Norazoaz, enazazuzki hemen. Miren! Traidorea! Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Bienvenue chez Steve Ikushi. Zer da? Un repas gizon charmant. Irrikarri izango da bazaina gehiago, baina egunotan Txotx Garaiari buruz zerbait entzungo zenuten, adituko zenuten zer edo zer, eta inauteri garai honetan, aldakizue Txotx Garai horrekin ere lotuta dijoala San Sebastian bezperarekin bezalaxe, gaur egun handia, Astigarragan. Bertan, Udane Arriolankidean, noski baietz. Honetan estimatzen da sagarduaren txinparta, aldatzazu
Urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Sagardoaren lurraldeak antolatuta, Sagardo berriaren eguna ospatzen ari dira gaur hemen Astigarragan Gipuzkoan. 2023ko txotx denboraldi berriari hasiera emateko. Iazko uzarekin alderatuta urtengoa nahiko eskasa izan ere iaz, 5 milioi kilo sagar bildu zituzten eta uzta horrekin 3,5 milioi litro sagardo ekoiztu zituzten. Aurten aldiz 1,2 milioi litro sagardo egin dituzte. Testuinguru honetan Oiana Ganzerain sagardo, Euskal Sagardoa jatorri deiturako lehendakariak azaldu duenez, aurten izaera handiko sagarra etorri da baita nino aldetik, baita azukre aldetik ere. Beraz, esan bezala, aste honetan ateak irekiko dituzte Gipuzkoako, Bizkaiko eta Arabako sagardotegiek. Orea da kristona hemen egotea, dudarik gabe. Ezer gutxi dakigu, hondik behintzat eta batzek ere ez dut uste sagardoaz, kontatu dutenakin alderatuta behintzat. Ilusioa eta plazera da, guretzako gaur hemen egotea. Jon Plaza olak zuaiz luze bat, alda dezala mesedez, ta aitzi berrek bonsai txiki bat, nahikoa leukake bere. Ikus dezagun nola azten den urrengo urteko poza. Hor ikusi dituzue, Jon Plaza Ola eta Aitziber Garmendia, sagarrondoa aldatu edo landatu egin barra dagoelako, eta irekira eman ofizialki behintzat. Astigarragan egonak altzarete, sagardotik ugari dira inguru horretan, eta oso serio danamate kontua gainera ikusten duzue sagardo goien elkartak zen olako ekitaldean antolatu duen beste urte bat. Ez eta Hamaika Telebista ere bertan izan da. Kontu hauekin segituaz baina, aldakizue Araban ere txotx garaia egon badagoela. Bai, Araba han urrunean askorentzat geratuko den lurralde eder, zabal eta anitz hori non hasi eta non bukatzen den ezetz jakin. Alaxe jakingo dugu eta gainera non eta Trebiñun han ekingo baitiote bihar Araban txotx irekiera eta garaiari zabalera mateko ekitaldiari bertan izango da gainera. Ezagutzen duzue Paul Urkijo? Herri honetan estimatzen da sagarduaren txinparta, aldazazue sagarrondoa, bere atxur, bere marka, urrengo urtian ez da izango aurten adina sagarta. Zoze. Hori beraz, bihar Trebiñun izango den txotxirekiera ekitaldiari dagokionean lankideek egin duten atarikoa, baina bestelako kontuak ere bai, Nafarroagüei badakizue hortik zer bagabiltzala, Nafarroa zeharkatzea asmotan, Lizarraldetik igaro dira oraingo honetan Nafarroagüei lantaldeko lagunak, eta badakizue nahi eran ikusgai duzuela bart gauean estrainetatutako saioa Anabel Arraiza handiaren eskutik.
Kaixo, gaur Lizarrerri Merindadeko hiriburua ezagutuko dugu. 1964 geroztik, Don Ibane Garazirekin senidetuta dagoen Lizarra herria. Bazatuzte? Guazen. Hemen ikasten da, alde historikoa eta alde zarra edo nola? Hemen hasten da Estella, nola esateko. Estella? Desberdinduko dugu Estella eta Lizarra, eta hortik Estella Lizarra, gaur egungo izendapen ofizial. Amaia eta Josu eta Amaia, Sugarra gaztetxera etorri naiz. Bai, eta Sugarra gaztetxeak izanen du, bai historiren bat. Noiz sortzen den edo noiz iristen den Sugarra izatera? Bueno, Lizarreko gaztetxea edo gazte asanblada sortu zen orain dela 26 urte. Garazi eta Maider, inautiritako batzorretako kideak zarete zuek. Ez ditut Lizarrako inauteriak ezagutzen, zuekin batera ezagutu nahi ditut. Bai, gu batzordeko kideak gara, batzordeak aurten 30 urte egin ditu. Baina? Eta, aldaketa pila egon dira Lizarrako inauterietan. Lizarraldetik goazen Iruñerrira, aktualitateak bertara garamatzalako gogoan duzu manada auzia deitza ez da egokia izan urteotan, baina halaxe da ezaguna eta hala identifikatzen dugu noski. Badakizue zigor gehiagorik izan dela, baten batek bortxaketa edo erasoaren irudiak edatu zituen sareetan, biktimaren inguruko informazio ugari zabaldu zen, ustez gizonezkoek berezik erabiltzen dituzten sare sozial eta plataformetan, aitzakian ibilgailuekin lotutako plataformak eta bestelakoak, baina finean misoginia eta matxismoaren gorentasun adierazteko tokiak inolako mugari gabe, eta kasu honetan muga bai, eta zigorrak ere bai, albiste 3 urteko espetxe zigorra irudiok edatu zituen, esan genezake eskuin muturreko kazetari edo komunikatzaile edo ezak eguson duzertzen. Kontu serioak dira hauek, baina azidotasunetik ekin diezaiokegu baita ere noski baietz, gaur hauean kolpez kolpe luzea lantalde ia osoarekin, ara etorri hemen bertan jezarreta izango duzue, eta besteak beste, gaur Mauriziari buruz arituko gara, bai horixe, baina Telmo Irureta aktorea sariduna izango ote da, Goiarik ekarriko ote digu, lasai Goiarik ezpadu, bestelako kontuak ekarriko dizkiogu eta noski baietz kolpez kolpen berriz ere bueltan nahi dugu, baina gaur gauen geurekin Goia saria jaso aurretik izango du Telmo. Bai. Ni Maurizia Aldaiturriaga naz, Seberion jaioa, egien jaioa. Nire eta 904 jaioa, urrien, 22 jaioa.
Ni 12 urte hasi nintzen Zeberiko plazan bandero jotan. Naukik izin neuen, bakarrik dakiden hori naukik izin neuen. Da, soinulariek, Zeberikoak, Joaquin Goti, Jose Rotaetxe, da Juan Txapel, da gero Venanzio topendauen ementu barrien San Antonio batzutan. Da gero inginean, novio inginean, da gero bai bilte ginean, handi urtin beti, hor danean. Jagur Zeberio herria, jagur lagunari, agur Rosa Baiziko da primo primari, agur Abade jauna, tane barra bari, agur Aite eta Jamai, agur guzti hori, agur Aite eta Jamai, agur guzti hori. Aupa Mauritzea! Venga, ipini bilaka! Maurizia zein handia eta baita pantaila handira ere bai, noski baietz bazen garaia eta behin baina gehiagotan eraman dezatela gu horren aldeko beti noski baietz. Atal ekonomikoari tarte egin behar dugu, baina badakizue ekonomia munduaren ardatza dela, nahiz eta askotan oso erakargarri ez diguten aurkezten. Izango ote du horrek atzean arrazoiren bat ekonomiaz ez ezagun askorik ulertu? Goazen saiakera egitera. Besteak beste, Ipar Euskal Herrian oroar baldintza hobeak dituzte erretiroari dagokionean, pentsioa jasoko dutela behintzat badakite Hego Euskal Herrian dokumental edo filma fikziozkoa izango dute. Edo nola ere, gauzak atzeratzeko asmotan bai, 74 urtera atzeratzekotan Parisen, zer dio jendeak, gauza ez dago txantxa askotarako. Eta kulturlangileak zer? Erretiro hartzeko kotizaziorik ere ez dute izan urte guztiotan, orain badirudi urratsen bat egon badagoela Hego Euskal Herriari dagokionean behintzat. Sikiera, langabezia edo lanik gabe gauden garaiko saria eta erretiroari begira kotizatutakoa edo kotizatzen hastea edo nik ez dakit oso ondo nola azaldu hau, eta nola ez, ogasunarekin zenolako burua usteak ez da, zenbat eta zenbat sortzailek hainbatetan aitatutakoa lana egin bai, sortu bai, baina burua uste handiena atzekaldean geratzen dela, lan, paper guzti horiekin eta baldintza duinak ezin eskuratuta. Ea, pauso honek zerretetarako balio duen. Es un día muy especial. Hay muy pocos países que cuenten con esta protección y España ahora mismo da un paso adelante. Hoy los protagonistas y las protagonistas son las gentes trabajadoras de la cultura. Llevan muchísimos años. Las normas que estamos modificando traen causa de una norma del 85, por tanto llevan muchísimos años movilizándose y reivindicando lo que hoy aprobamos en el Consejo de Ministros y creo que el día es para ellos y para ellas.
Eta bagoaz baina laster itzultzeko gaur gauean kolpez kolpe berezia asteazken eta asteburu gauetakoa duzuelako eta Telmo Iruretarekin izango gara noski baietz eta Nora Iturri eta Jenny López lankideekin. Bide horretan ez gara gogaituko ez, akaso zuek bai esango duzue zer nolako ez dakit gogo edo maitasuna duten neska hauek beren YouTubeko bideo txatxu honekin, bai? Baiden eta Bonanzaren bideo txatxu honek honezkero gaur-gaurkoz ia 7.000 ikustaldi dituelako eta gorantza dijoa Ales txikon bezalaxe. Ez dakigu zeinen arrazoia eta ikerketa betean gabiltzan honetan esango dizugu zerbait lortuko dugula. Aterako diogu kontuari zerbait, Ameriketako estatu batuetan ote dugu orain kolpez kolperen komunitate handiena. Ez dakigu momentuz. Agur esango dizugu segidan Baiden Bonanzarekin. Eta tok taldea bizkaitik, badakizue bizi musikak zer nolako artista txarrak ekartzen dizkigun ona, Durangoko azokan aurkeztu dute azken diska. Aio, egun ere izango dituzuen badakizue. $10, $12, $15, whoop, stepping on them. It's black, anyway. Zunere hau, ni berri zure txagan, olerkaritza ikasten. Haupa, gu Xabi eta Ander gara, top taldeko bikide, agertari eta gasunjolea. Gaurre Gau Eternal bat abesti aukesten gatoz, eta bideoklipa gazurten dela. Abesti hau lau abestiko epe baten parte da, epeak bat daik ez dauz bideko izena. Eta gure kontapur bat, zelan 12 abestiko disko batetik gatoz, eta orain erabaki izen dugu, lau abestiko epe bat txiki bat egitea. Zikera batetik gauzak asko zain dute, bai kolaborazioak egon direla, konposaketan bere zikera batetik asko zaintu diren abestiek bide. Eta, guretzako berezia dan abesti bat da, justo gaur aurkezten gatozena, Gau Eternal bateko izena. Eta, letrari buruz igual zabitzuk esango dozku, informazio hori emango dozku. Eta letrari buruz inmaz, Mikel Soton poema batetik atarata dau, bertan oinarritute dau, poema horrek bere bai Gau Eternal bat deko izena, eta espero dugu zuen guztuko izeta. Da, eskerrik asko! Ikusi gure ez da